Lagunok, arpidedunok, euskaraz zer ikusi, entzun edo irakurri bilatzen duzue. Laboralkutxan badakigu zer ikusi, entzun edo irakurri dezakezuen. Ekainean, Euskal Zinemagintzaren azken urteotako susperraldian mugarri izan zen pelikula bat dakarkizuegu. Ander, filmin plataforman ikusgai, eta Euskal Herriaren iragan hurbila gogoratzen eta ulertzen lagundu nahi digun argazki erakusketa bat. Euskadiko artxibo historikoak Bilbon zabaldu berri duena. Horrez gain, ekainean egiten da udaberriarekin iristen diren liburu azok handietan azkena, Donostikoa, eta udarekin etortzen diren jazz jaialdi handietan lehena, Donostiakoaren atarikoa den Getxokoa. Eta bukatzeko, musika sailka ezina egiten duen artista baten kantuekin egindako liburua gomendatu nahi dizuegu, Mursegoren 2 eta 3 buktegi webgunean. Eta bere 100. programa ospatzeko, Laboralkutxan oso modu berezian, miresten dugun Benito Lertxundiren ibilbide artistikoa errepasatu duen podcasta, Lore Ostoak. Hori guztia ekainean, uztailean gehiago.